gradu une honetan, eta berotasun honek beste berotasun bat ekartzen gaitu, giroa, humorea, eta gero alai bat, eta hemen gaudu berriz ez ditxu urbinarekin, arratsaldeon zer moduz? Arratsaldeon, Jan-Pierre. Berriz ere hemen bigarren bueltan. Bigarren bueltan, kale nagusian, une honetan, bertan, jaisten ari dira, atxeroak une honetan, eta aipatu behar dugu, atxeroen kaporalburua Txomin Eskarmendi dela, baino gaur goizean, aipatu behar genituen gauza batzuak, aprobetxatuko dugu, aipatzeko berela, apurka-apurka, tartetxoetan, nola, ze aipamenak eta ze gauza bereziak hain zuzen ere. Berehala atxeroak izango ditugu, uste dut bertan horte izango dira, kontakizuna egiteko, ze aipamen nagusia, Josema Alberdiri buruz nahi zenuen zer aipatu hain zuzen ere. Bai, hasieratik da bilen pertsonetako bat da Josema Alberdi, bai bera eta bere emaztea Begoña, baita Txaro Arribas edo Maribel Castelló, gaur goizean hemen izan duguna, baina aipamen berezi bat eta besarkada erraldoi bat junta osoari, bai junta orokorrari eta bai agintarien juntari sekulako lan egiten dutelako urte osoan zehar, eta emaitza hemen ikusgai dugu oraintxe bertan Txomin Eskarmendi San Juan plazara sartzen ari da, eta bera atzetik atxeroak. Txomin Eskarmendi kale nagusian, alarde publikoa Txomin Eskarmendi sartzen une honetan, eta berehala, lehen lerroa horroitara zibiar dizuet ere, ni erdi-erdian bidea irekitzen ere Batxi Eskudero bertan, bueno, hori geurekintakua da gutxi gora bera, eta gero hortik aurrera? Baditugu Aingeru Apezetxea, Jodana Berra, aipatutako Batxi Eskudero, Ana Egiazabal eta Ramon Gorrotxategi oraintxe bertan, zuzentzen ari dira udaletxeko arkuetara. Ez, buelta eman dute. Eta bere atzetik entzuten dugu, jada, danborra da. Danborra da, aipatu dezagun, danbor nagusia Irati Amantek azken urtea, eta kantinera Ainoa Pabesi Terrazas, azken urtea Iraterentzat. Hori da bai, azken urtea, datorren urtean bere releboa Karla Pabesik hartuko du, aurtengo kantineraren aizpak, eta imaginatzen dut Irati emozioz beteta jaisten ari dela, beroarekin, baina oso pozik kriston lana eginda, eta nik uste dut postua eskuonetan uzten duela, eta egindako lanaren mailare iristea zaila izango dela ere bai. Bero, 30 gradu honekin, Irunen alarde publikoa ospatzen, eta une honetan hemen bertan Txomin Eskarmendi, hemen ikurren azpian une honetan, inguruan, geure lankidea Xabi Bermudez, Ugaitz, Odriozola, Mikel Bombil sartzen une honetan, men atxeroak bere lekua hartzen, danborra da gero bezalde batetik danbor nagusiarekin, Irati Amantek hiri arte eta Ainoa Pabesi Terrazas aipatu duen bezala. Hortxe bertan, Irati Amantek hiri arte, hortxe jaso zen ikusleen babesa. Eta udaletxean gertura duten diendea ere, errespetu osoz, eskaintzen babesa hori arratsalde hontan, arratsalda berezia, martzial egun handia. Irundar guztientzat bereziki, kasu horretan. Hori da bai, eta aipatzen genuen Karla Pabesi, datorren danbor nagusia izango dena, bere aizparekin doa, saltoka ikusi ditugu pozik plazan sartzen, eta oraintxe bertan Irati Amantegi danbor nagusia, txiribitoi aginduak emanez, eta beraien atzetik banda. Aurten ere azken urtea da Maili Sanzentzat, bandako zuzendariarentzat, eta hemen dator kantinera Erika Martinez Ribasekin. Bertan ditugu atxeroak alde batetik, danborra da beste alde batetik, eta gero banda sartzen ari da kale nagusia zeharkatu dute ja plantzan, enparantzan, Eskarmendi San Juan Harri estatu ondo horretan eta bertan banda, soinu berezia, banda, alardeko banda hau, bandako zuzendaria Maili Sanz eta kantinera Erika Martin Ribas, oraintxe bertan gure azpian, ikurren azpian, hemen dago, alarde publikoaren banda eta bere ala generala Maite Bergara eta aipatu behar du, aipamena ere Maite Bergararentzat, azken urtea Maiterentzat,
kasu honetan bertan sartu da plazan, kale nagusia ere zeharkatu du estatu nagusiarekin ere, eta Maite Bergara zuzen ere, komandantea Ramon Manterola, kornetina Jon Indako etxea, zalditeriko laguntzailea Naiara Diez, infanteriko laguntzailea Patricia Domínguez, artillareko laguntzailea Cristina Ubanirekin eta generalen laguntzailea Arkaitz Martínez. Bertan, bandarekin batera, azpitik, berehala ikusten dugu Maite Bergara, agurtzen du orain udaletxea Maite Bergarak, bertan geure azpian, larde, publikoaren generala azken urtea betetzen ari da eta estatu nagusiaren ordezkariak ere bai. Hori da bai, eta beraien atzetik Ramon Manterola sartu da, balkoian daudenak agurtzen ari dira, eta badatorria lehenengo konpainia, Landetxa, Itxaso Kañadak, bere azken urtea kapitain bezala. Egia esan gaur agur pila bat egongo dira, azkenek urtea jende pila bat entzat. Eta badugu, Itxaso Kañada, Aiora Fagoaga, tenientea, esan dugun bezala goizean urrengo kapitaina izango dena, Eloi Kolombo eta Miren Olaskoaga alferezak, banderina Nerea Irazoki, eta kantinera Eba Perez Ribas, imaginatzen dut aitarekin jetxiko dela, Patxi Perezekin jetxiko dela, orain ikusiko dugu plazan sartzen direnean. Eta Landetxa sartzen ari da plazan honetan, aipatu behar dugu zalditeriako eskolta ere, bertan kokatu dira, baina itzalean. Haiek itzalean, eta hor, Ander Monge, kapitaina teniente Agus Artola, alfereza Ainoa Kajaradil, Garmendia, sargentua Antion Babazé eta kantinera Leireko Enaga Martínez. Baina horiek itzalean, hortxe bertan, kokatu dira, Landetxa beste aldera joan da, eta itzalean ere, bai, Maite Bergara generala eta bere laguntzaileak hain zuzen ere. Iduzkia jotzen du, orain, eta itzala behiatzen dute parte hartzaileak. Bertan Landetxa, aipatu bezala, Itxaso Kañadarekin, Jora Fagoaga, Perezak Eloi Kolombo eta Miren Olaskoaga banderina Nerea Irazoki, Eba Perez Ribas da, kantinera. Kale nagusia zeharkatu dute, beralaz, Lapintze sartuko da, oraintxe bertan zeharkatzen kale nagusia eta berehala plazan sartuko dira. Hori da bai, ikusten ditugu ja plazan sartzen, Lapitzeko kapitaina, Arantxa de las Heras eta berekin konpainia osoa, teniente bezala darama Joao Luis Costa, alfereza Jon Díaz, banderina aurten Susana Botas Fernández eta kantinera Iraia del Río Borges. Hemen goizean gogoratu ditugu eta berriro aipatuko ditugu Trantxez familia. Zergatik, Mertxe Trantxe izan zelako lehenengo urtetatik Josemarekin, Maribelekin, Txarorekin eta Baeren barne lehen urtetik borrokan eta 29 urteren ondoren alarde hau ikustea lortu dutenak. Beno, berotasuna,rekin emozioa ere bai, alaitasuna, nabaritzen da, hori nabarmen dago, ja arratsaldean eta iluntzean, gauzak beste ikuspegi batetikan ikusten direla, nola ez, eguna luzea, oso luzea egiten da, goiz-goizetik hasten da, alardea eta gero beste alde batetik, eguna zeharkatzeko, beroarekin, bueno, bete behar dira baldintza batzuek eta konpondu beharrak, eta ez da beti arraza izaten da, baina jai egun berezia dela, eta aipatu behar dugu berehala Bidasoa sartuko dela plaza honetan. Ez dute, meaka. Horain dut sartu meaka. Nik uste nuen sartzen ari zela maka. Nik ja, claro, Ikurraren bandera, nola Iker Montero bertan dugun, Altzuritarrekin duen harremana ere aipatu nahi zen nuen. Bai. Altzuri Aitona izan zen Meaka konpainiako sortzaileetako bat, eta aurten Meaka konpainia sortu dutenen artean bere biloba dago. Azkenean, ez dakit kasta gauza den, o generazionala den, ADN-ean daramaten. Eta asko gusten zait arratsaldea, irrifarretetako konpainia direlako, jendea pozik dago, eta nik uste dut ondo egindako lanaren postasun hori ikusten delako jendearen irrifarretan, nola jendea sartzen pozik eta oso zoriontsu plazan.
Hemen tartea ireki da, unetan, eta ikurrarekin batera, Iker Montero ikusiko dugu Bidasoako konbainean, hori pixkat zai oraindik egon beharko dugu. Eta bitartean 30 gradu egiten dituela, eta oraintxe bai, sartzen dira, plaza honetan, azken metroak kali nagusian, alarde publikoa ospatzen ari da, Samartzial egunan, gainaren 30 da gaur, eguna amaitzen. Eta dena prest, aurtengo alardea, apurka-apurka amaitzeko. Eta orain bai, Meaka dugu plazan, bere kapitainarekin, Nagore Olaskoaga, tenientea Nerea Pino, alfereza Ane Gomez, banderina Amaia Pino, eta kantinera Naiara Pardo. Lehenengo urtea izan da beraientzat, oso lan polita egin dute, Kriston konpainia ikusten ari gera sartzen, jende asko elkartzea lortu dute, eta nik uste hau egindako lanaren emaitza besterik ez dela. Meakak ere bere lekua hartzen, San Juan enparantzan une honetan. Apurka-apurka aipatzen dugun bezala. Alardea. Alarde publikoa amaitzen, hemendik azpitik handitugu ja parte hartzaileak. Tartea dago. Meakako konpainia, nola aurreratu nahi zen ni, Nola aurreratu nahi zen. Ze ausarta, eske... Gogotxu zaude Iker ikusteko. Onartu behar duzu gogotxu zaudela Iker ikusteko. Gertatzen dena, hasiera batean kriston martxarekin sartu direla, eta berehala, eta ez, Meaka bertatzen ari da hemen San Juango plaza hontan, eta bere lekua ere hartzen. Iara kontatuta ez dakindik, uste dut 200 gora txiribito da matzatela. Oso konpainia handia da, eta denbora behar dute plazan sartzeko. Eta egia da lehen, Meakak orain duen postua lehen Bidasoak duela, agian horregatik izan da. Orain bai, ja ikusten du ateratzen kale nagusitikan Bidasoa konpainia. Bidasoa konpainiak herriko, Irungo kasu honetan, ikurra eramaten du. Hori da bai, Bidasoako kapitaina, oraintxe bertan plazan sartzen, Maider Resende, tenientea aurten Junkala Morez da, eta alfereza Jose Kortxon, banderina beste urte batez Iñaki Elizondo, eta Irungo bandera guretzako oso ezaguna eta laguna den Iker Montero, eta aurtengo kantinera June Ugarte, eta hemen aipatzekoak, hemen dago gaur goizan gurekin hitz egin duen Maribel Castelló, badago ere hasieratik dago gurekin dagoen Xabier Kerexeta, Xabier Ormazabal, eta badugu ere partaide oso berezi bat, Jakes Txapartegi, hortik ibiliko dela txiribitoa jotzen, eta oraintxe bertan Bidasoa zuzen udaletxera. Bidasoa sartu eginda une honetan, bere kapitaina Maider Resenderen agindupean une honetan, eta bere lekua kokatzen San Juango enparantzan, mentxe bertan eta nabaritzen da, berotasuna, beroa eduzkiak jotzen duela, eta nola jotzen duen gaurko egun hontan. Samartzial egunean txalden ezetasun gehiago, 30 gradurekin hasi dugu geure emankizuna. Hori da bai, Bidasoak ere oso handia dator, jende pila dator Bidasoarekin desfilatzen, eta beren lekua hartu behar dute, izan bezala aurten plazaren beste aldean doaz, azkenean antolakuntza eta funtzionamendua hobeto izan dadin, beste aldera pasatu dute, eta nik uste erabaki ona izan dela, eta beren atzetik zein dator San Miguel etorriko da. San Miguel dator Bidasoaren atzetik, oraintxe plazan sartzen daudela. Danborrak eta bestenak ezuak eta herriko ikurra hortxe bertan Iker Monterorekin batera.
Eta berehala bidasoa ondoren San Miguel, eta hor Mikel Malmirka berehala sartu da. Baina tartea hor txipia. Tarte handiagoak ikusi izan ditugu, gaur goizean ere baian zuten ere, baina bertan San Miguel konpainia bertan dugu. Egia da, bai, San Miguelek beste aldean formatzen duela, eta orduan badagoela tartea bat eta bestearen artean, nahiz da nahiko estu sartu diren plazan. Esan bezala, kapitaina Mikel Marmierka, tenientea Maite Tolosa, alfereza Alejandra Pascual, banderina Cesar Barandiaran, alardeko beste mitiko oitako historiko bat, eta kantinera Paula Moreno Collado. Momentu hortan, San Miguel bere lekua hartzen ari da plazan. Beno bertan, musikarekin batera, konpainiak eta oraintxe bertan, Olaberria izango dugu gurekin, plazan sartzen kale nagusian, bizi den giroa, une honetan, azken metroak jaisteko eta plaza hartzeko. Olaberria konpainia, Iker Muñoz da bere kapitaina, estitxu. Hori da bai, Iker Muñoz kapitaina, irrifartxu pozik, eta berekin doaz, Bea Rui Perez tenientea, Irene Diaz alfereza, banderina Eirika Indakotxea, eta kantinera Lizar Montagut Mendizabal. Goizean bezala, orain ere Estoma familia aipatuko dugu, Indakotxeatarrak aipatuko ditugu, eta nik gaur momentu honetan Jose Luis Errazken aipatu nahi dut, ere hasieratik gurekin lanean, berak beti kontatzen du ekainako 23 batean jaio zela Ama Xantalen kalean danborren soinua entzutez, eta horregatik diola maitasun hori alardeari. Eta Olaberria momentu honetan bere lekua hartzen dago. Kale nagusian oraintxe bertan Ama Xantalen dugu, aipatu duzu Ama Xantalengo konpainia Errazkinei buruz, Luis Errazkinei buruz, berehala sartuko da orain Ama Xantalen, oraindik Olaberria dugula hemen, baina berehala, eta bertan uste du ja, zeharkatuta kale nagusi hori, hortxe ditugula Ama Xantalen konpainia. Hori da bai, hor sartzen da kapitaina Iratxe Etxeberria, Kriston Irrifarrarekin ere bai, poz-pozik, konpainia handia darama, berarekin teniente bezala Naia Dueñas, Naia ere redoblearekin dabil, alferez bezala Isabel González, Kriston lan egiten, banderina Izaro Berasategi eta kantinera Erika Merkelantz Castellanos. Bere lekua hartzen ere Ama Xantalen konpainia, aipatu behar dizuegu ere eta horretarazi behar dizugu beiro egiten duela, nabaritzen dela, nabarmen, hori nabarmen da, eta jendeak, parte hartzaileak eta ikusiak ere bai, edaten ari direla ura zuzen ere parte hartzaileak ere bai, eta oraintxe bertan disfrutatzen giro honekin San Juan enparantzan berela, oain Ama Xantalen ondoren kale nagusian Anaka konpainia, eta berehala sarrera, kasu honetan kokatzen Ama Xantalen berehala Anaka eta gero Santiago eta Artilleria izango ditugu kale nagusian bertan, alardea ospatzen une honetan, eta berehala Anakako konpainia.
Hori da bai, oraintxe bertan, Olga González, Anakako kapitaina, plazan sartzen, teniente bezala darama Jesus Etxeberria, alfereza Aintzane Fierrez, banderina Mikel Rodríguez eta kantinera Nagore Lei Lizarraga. Hemen, desfilatzen batutako Txaro Arribas, baita Iñaki Altube, Idoia Zubeldia, Ugartetarrak aipatu behar dira. Egia da giroa bastante aldatzen dela goizetik arratsaldera. Bueno, hori normala da, ez da? Logika bat. Bai. Baina nabaitzen da, nola goizen asko zurduriago goaz, denak goaz gauzak ondo egin nahian, eta orain gauzak ondo egiten, baina askoz lasaiago. Beste ritmo batekin sartzen ari da plazan une honetan, lasaia, eta beste giroare hori ere nabaritzen da plaza honetan, eta arratsaldeetan, eta alardearen amaiera azken minutuak dira, kasu honetan San Juanen Barantzan, Teledonostiko kideak, lankideak, udaletxean kokaturik gaude, Xabi Bermudez, Mikel Bonbin, gaur ez dugu gurekin Adri, baino bihotzean bai, eta gero Ugaiz Odriozolakarekin batera eta Estitxu Urbinarekin ari gara. Lan hau betetzen, eta oraintxe bertan Santiago konpainia, Estitxu. Hori da bai, plazan sartu da Santiago, bere kapitaina Mila Fernández, tenientea Bakarne Antzin, beste historiko bat, hasiera-hasieratik alardean dagoena, alfereza Violeta Saez, banderina Cristina Menta, eta kantinera Leire Michelena Aduriz. Eta beren atzetik, badator ja artilleria, Maite Kanorekin kapitain bezala, bere lehen urtea da kapitain bezala, sekulako lan egin du, gaur ez da bat ere erraixa zaldiak eramatea, beraiek ez duten nahi, guk ez dara bere honekin, eta oso lan polita egin dute, bai zaliteriak, bai estatu nagusiak eta bai artilleriak. Eta ez dute amaitu oraindik. Egia da, bai, oraindik falta zaie. Maite Kanorekin batera, teniente bezala Olatz Espinosa, alfereza Korka Grijalba, sargentua Naikari Gomez San Pedro, eta kantinera Asier Gomez Bon. Eta hemen aipatzeko Zubizarreta familia, hor jarraitzen dute urtero lanean, eta eskertzekoa da mantentzea, hain lan ona egitea, eta aipatzeko ere Antonio Toledo, hasieratik gurekin dagoena, eta oraindik ere lanean jarraitzen dute. Bai, eta artilleriako kideak bertaratzen ari dira geure ingurura, Ikurren azpian, itzalak bere lekua hartzen ari da oraintxe bertan gehiago, baina diuzkitan direnak sofritzen, baina alaitzu umerotxu irbarrez eta umorea handian. Artilleriako kideak bertan sartzen ari dira une honetan, eta bueltatu beharko da bandera, hain zuten ere, eta gero hori Teirorekin egingo da, eta gero, gizue Samartzaleko martxarekin, eta Pagina. Hori da bai. Pagina, horre dugu Jonindako etxearen laguntzarik izan, Hor topo bat genuen. Bai, baitugu guk ere gure iturriak informazioa bilatzeko. Eta itzalaz aipatzen zenuna goizian itzaletan zeudenak orain neguzkitan daude, eta aldrebes. Infanteria guztia goizian neguzkitan egonda, eta orain deskantxoa daukata itzaletan dago. Eta orain denak bakoitza bere lekuan dagoela, bandera bueltatu behar dugu, alardea bukatzen da. Eta bandera ez du Ikerrek etxera eramango. Ez du Iker Montero etxera eramango, Maite Bergara generala, azken urtea aipatu behar dugu, alde horretatik. Azken orduak dira, azken minutua dira plaza honetan, eta azken aginduak, bere aginduan, oraintxe azken aginduak bertan. Eta berehala funtzioa amaituko da, edo bere amaiera hasiko du Estitxu hemen. Hori da, bai, txalo zaparra da entzuten da, artilleria plazatik ateratzen ari delako, eta Jonindako etxean.
Goizean, geure goizeko emankizunan aipatzen zuten, baina zergatik aipatzen duzu hainbeste aldiz? Bero jarraitzen dugu, zuzenean teiro errespetatu behar dugu, beti horrela da, eta jarraitzen dugu, orain teirorekin iratia mantegi ikusten dut alde horretatin, aski fitedoa dena, ordutegia eta bestenatekoa errespetatu beharrean, eta hortxe dugu Bidasoako konpainia, Iker Montero gutzi du ikurra, bueltatu da bere lekura datorren urtera arte, eta hemendik aurrera hau amaitzear doa azken minutuak, plaza hontan ere. Hori da bai, oraintxe bertan, Bidasoa konpainia bere lekura bueltatzen ari da, behin bandera bueltatuta, poz-pozik, kantinera saltoka, zoriontsu. Eta nik uste Ikerrek deskantxu hartuko zuela, gaur zaila izan behar izan du, banderarekin bueltaka ibiltzea,
gogorra, bero asko egin du, baina gustora egiten duen lana da egia esan. Eta polita da, Irungo bandera eramatea, oso. Behin bidazoa bere lekura bueltatzen denean ja, gutxi faltako da. 2025ko alardeari bukaera emateko. Berreiz deon indako etxea, kornetin egin. Nola aipatu duzuen bezero, kornetiraren lana aipagarria da, eta aipatzekoa ere, hain zuzen ere. Eta azken orduak, azken minutuak kasu honetan, berriz kornetinaren lana, geure ezkerrean zalditeria ikusten dugu zer. Kike Domínguez. Hombre, Kike Domínguez. Gaur goizen bere anaiari buruzari ginen izketan, argazki batzuek ikusi dituzu, berriz bitartean kornetina, eta hortxe dago, Kike Domínguez hain zuzen ere, aurten meaka. Eta hau martxa aldaketa, autopoak esan digu. Fajina da bai. Eta fajina, bandak eta tanborradak, fajina jotzen duten bitartean, konpainia guztiak plazatik aterako dira, ordoaz atxeroak lehenengo, eta tanborradak eta bandak jotzen jarraitu behar dute infanteriako konpainia guztiak plaza utzi arte, beraiek dira azkenak plazatik ateratzen. Eta fajinarekin batera, geure iturriak ere baditugu, nola ez? Teledonostin geure iturriak eskuratzeko moduan, eta hor Txomin Eskarmendi irtetzen ari da plazatik. Eliza kalea gaur goizen, eta orain San Martzial kaleetik jaitsiko da. Txebertan betugo. Maite Bergararentzat, agurra unenetan. Atxeroak irtetzen, kaporalburua Txomin Eskarmen diren agindupean, orantxe agurra izan da, Maite Bergararen komandantea Ramon Manterola bertan berondoan, eta kornetina Jon Indatxko etxea mantentzen da, hortxe bertan, une honetan, zalditeriko laguntzailean Araia Diez, infanteriako laguntzailea Patricia Domínguez, artillerekoa Cristina Ubani eta generalaren laguntzailea Arkaitz Martínez. Orain zalditeriako eskolta ezkerretan dugu, beste buelta bat. Udaletxeko inguruan direnak ere agurtzeko. Maite Bergarak eskertzen du. Eta pentsatzen dut Estetxu Urbina beste aipamen bat, beste adierazpen bat aipatu beharreko duzula. Beno, Estetxu, amaitzear goaz eta honekin batera geure eskerra. Ez dakit zeo zer aipatu behar duzun, emozioaz beteta zaude, baina bueno, emozioaz ere, emozioa baliagarria da, orduan eskertu behar denok, ikusleek denok eskertu nahi dugu zure lana, zure aportazioa, eta geurekin izateagatik esker mila. Ez, zuri mila esker Jean-Pierre eta Teledonostiako langile guztiei, kriston lan egiten duzutelako, merita handia dakazutelako, eta utziko didazu, baina nik agurtu nahi ditut bereziki ostiraletan morondon afaltzen ditugunak, ostiralero bilera bakoitzaren ondoren berdina gara, eta beraiei esker jarraitzen dugulako hemen. Egina da, bueno, geure aldetik, besterik ez, eskarrik asko gurekin izateagatik, San Martzial eguna handia da. Aio!